batzuetan nahiko dugu Metasploitean idazten dugun guztia eta pantailan agertzen den guztia fitxategi baten barruan gordetzea, testu gisa. Orduan hori behin egin ondoren, adibidez, naiz eta scroll bat ez izan, scroll egiteko aukerarik ez izan, fitxategia egitatzen badugu, ikusi ahalko ditugu pantailan agertzen diren komando guztiak. Baita ere, Windows XP edo beste makina baten hashak lortzen baitugu, fitxategi batera eramango dira automatikoki guk ezer teklatu gabe. Eta gero fitxategi hori, bai SSH bidez edo bai karpeta konpartitu baten bidez, atera ahalko dugu gure Metasploitetik eta utzi beste leku baten. Hori guztia egiteko komando hau erabiliko dugu, spool. Spool komandoa esaten dugu, spool komandoaren bidez esaten dugu Metasploiti, pantailan agertzen den guztia fitxategi batera eraman nahi dugula. Ze fitxategira? Zuk erabakitzen duzu. Adibidez, nik hemen idatzi diot spool /tmp/log txt. Hori egiten baduzu, pantailan agertzen den guztia hor gordeko da. Adibidez, horrein egiten badut exploit bat, Windows XP-en kontra, lehen jarri dudana, behin exploita bidali ondoren, horrein egiten badut hashdump, hemen agertu den hash guztiak, tmp/log txt fitxategian gorde dira. Hori kontrolatu dezakegu, hemendik irtengo gara, Ctrl-Z sakatu dut, eta hain egin dezakegu cat spool tmp/log txt, eta hor ikusten dugu hor dagoela guke teklatu dugun guztia, eta pantailan agertu dugun guztia. Hori noski editatu daiteke, VI edo beste editore bateaz, hemen agertzen den gauzak modu egokian biztaratzeko. Eta noski, kasu, interneterako konexioa, atera dezakezu fitxategi hau scp komandaren bidez. scp fitxategiaren izena, urruneko erabiltzailearen izena, urruneko makinaren IP bidea, bi puntu, eta nora bidali nahi duzu. Home wiki, adibidez. Baina horretarako esan bezala, makina honek izan beharko luke internetarako konexioa. Horretarako, bi modu daude. Edo jartzen diozu NAT, edo jartzen diozu bridge moduan, edo beste aukera izan ditzateke karpeta konpartituak erabiltzea.